Beste biok etorri. Atxesemek zeate, atxesemek. Amets 16 urteko semea eta Angel Mari atxe. Angel Mari ogi banatzailea aiz. Ogi banatzailea eta udan semek zeregin gutxi zula eta egun batzutan hiri launtzeko eskatu diok. Diru apur bat ere emango dioala horregatik eta kostata baino baietz esandik. Angel Mari kotxea gidatzenoa eta semeadek kotxetik atea eta ogie eta egunkarie etxeatari uzten aidana. Langile handi naizela, hori da egia, eta eman behar zaio, bakoitzai beria. Bizitza honek badik, bere historia, ta esaldi handia izan memoria, kostata jaten dala, euneroko gia, kostata jaten dala, euneroko gia. Kostata gabiltza bai baserrietatik, olioren batek piko egin ditankatik, gero hortza hundi bat irten tzakurtxa bolatik, lan erresa ez da lanik aita badakit, suplemento bat nahi det arriskuagatik, suplemento bat nahi det arriskuagatik. Oso itxusi jarri da gure asuntua, ogi banatzen egin entrenamentua, neri etzaia gustatu lehengo kantua, uste aldek aita dala hortaino tontua, zaplastekoa izango dek ik suplementua. Zaplastekoa izango dek ik suplementua. Ta azken baserrian pasarte gogorra, ogia ematean ation eoskorra, ordu erdi izketan hau ura naiz horra, ta buelta ematean ohartxo bat sobra, bere atian aldean semia lehorra, bere atian aldean semia lehorra. Ez aita etzegok horren inusente, nik serbitu izan dit makina bat jente, ogia partituzak honi esan tente, bai baina despistea badauka desente, drogeria uruz esan dit ez farmazia bronte, drogeria uruz esan dit ez farmazia bronte. Goiza pasatu dugu nola baite enfin, txakurrozkadetatik ni salbatu ezin, gero jende iztuna gure atia bezin, aita ni nazkatu naiz ogi zarrauekin, gure lan hau ezin aldu Amazonek egin, lan hau ezin ote du Amazonek egin. Orain Amazonekin jarri alaiz grinez, lana egin behar dala ni beti esanez, hau ez aldet eziko aitaren dotrinez,
eta egin didana ulertu ezinez, ogiak eaman ditu, diruik ekarri ez. Ogiak eaman ditu, diruik ekarri ez. Ez diru ez txampon, ez biarrautze gorringo, goizeko lan honekin ja jodegu bingo, ia ze ordudan ere ezpaitu jakingo, etxean bazkari bat ez aldegu egingo, baina bukatu zanta erosi pan bimbo. Baina bukatu zanta erosi pan bimbo. Oiana, UEMak, Udalerri Euskaldun Eman Komunitatek duela pare bat aste argitaratu zuen, UEMA herrietako osasun zerbitzuetako hizkuntza eskakizunen inguruko txosten bat. Eta datu batek harritu nindun, eta datue ikusitakon, hiri gai hau jartzeko beharra ere sentitu ninanegi guzti esate aldea. Beti da garrantzitsue gure hizkuntza berbera dominatzen duen meikue izatea, baina baditun bizin momentu batzuk Oiana, nik uste, oraindik eta garrantzi handiagoa hartzen dutenak. Horietako bat izango den ziurrenik haurdunaldie, erditzea, ondorengo hilabetek. Kontu da UEMaren txostenaren arabera, Tolosalden emaginek Ibarran, Tolosan eta Bilabonan diteula, baina Ibarran bakarrik daukeula emagin euskaldune. Oiana, emaginenetik buelta batzuk egingo ditunan, noski, garrantzitsua izango den olako momentutan euskeraz hitz egin ahal izatea, eta garrantzitsua izango den prozesun gora berak norbere hizkuntzan jasotzea, ez da? Bi marra dira hitz unibertsal, ta ulertzen da edonun. Ta prospektuak erderaz dio, emaginaren gana jun. Baino euskaldun aukerarikan, nola ezken neukan inun. Erderaz jardun ginen kontsultan, bera ez delako euskaldun. Baina gogoan det amaitzean, zorionak esan zigun. Erditze aurreko ikastarorik ez da euskaraz tokatzen. Umetokirik uzkurdurarik ez digu inork aipatzen. Ta olagoaz espainoletik eskarmentuz guganatzen. Baina euskaraz egin nionik, erosoen hori baitzen, ta eskertzen dut ze gutxienez, belarri presta izan zen. Gertutasunak, goxotasunak, merezi luke
duke tartea. Itzak garrantzi bizia dauka, da bizipenen partea. Ta emaginei tokatzen zaie, hitz gogorrak esatea. Naiz gure alabak euskaran izan, sehaskata estalpea. Nik opa diet noizbait euskaraz jaioa izatea. Altxa Laurok, Maialen hementxe gauden Berdure plazan, larun batero hemen eta zerkausin izaten den azoka, hemen izaten ditun nekazarik, erostunek, pixka saltxea eta etortzen dienak, trago bat hartuz pasatzen dienak eta beste hainbat jende mota gehiago ere bai. Ikerketa bat egiten ari haiz unibertsitateako eta larun bat goiza hemen pasatu den, Zerkausin eta Berdure plazan landa lana egiteko asmoz eta ondorio bat atera den. Azokan dabilen jende hori guztia 3 multzotan sailkatu daiteke. 3 multzotan. Eta atzeko 3 hauek ditun multzo horretako bakoitzaren prototipo bat. Eskubiko gizonan teorita praxi labur biltzen nahi nuke bitzetan hasi. Volumen altuan zunizketan ikasi ta honek egiten du berriketa josi. Danei kontuk esanta ezer erosi. Larun batetan dago hau jendez beteta ta egiten dezuzuk oraingo protesta. Ez dedala erosten esaten du eta semeak txamponikan ez du ekartzen eta semeak txamponikan ez du ekartzen eta. Intelektual plantako jende bat behartzen berdura eta frutak lupakin behatzen. Argitara jarrita ondoan bakartzen gero zenbadan galdeta ordaintzera zuzen. Ordabil letxuk ere erregateatzen. Pentsa letxuga batek 11 regate, 10 ostoko irulizunak dauzkate. 110 gutxio ondotik atake, ola bajatzen noa ia 0 arte. Laiste erostearren pagauko didate. Asko galdetu gabe zenbat dun balio, honi dandanak poltsan kabitzen zaizkio. Baina poteotxoa ondoren bizio, orko ardo txurita jildaren olio. Etxera joaterako ximeldu zaizkio.
Aipoteoak sortzen baitizkit indarrak ta konpentsatzen dizkit paseo zeharrak. Ardo txuriak dauzka indar on xamarrak eta etxeratzeko kontu denak zarrak. Saltzen dizkigut eta produktu kaskarrak. Maialen, Peña. Maialen, etxe aurren obratan nahi zaizkin azkeneko 2 astetan. Peña den obretako arduradun nagusie. Azkeneko 3 egunez jarraian bat ere abisatu gabe, hor utzi haute urik gabe. Gaur ere dutxa sartzeko asmo nitzenan eta uri gabe gehatu haiz. Obretan ari gera bazterra konpontzen, bai baina nionekin gaurre naiz atontzen. Deika jardu naiz zertxo bai probatzen, baina telefonorik etzenuen hartzen. Baina telefonorik etzenuen hartzen. Ba ez pentsan iba naiz telefono jabe, deitu egin didazu itxuraz bazpare. Esateko aizazu uri gabe zaude, horinik banekien tazuk deitu gabe. Horinik banekien tazuk deitu gabe. Atea ere jodet eta zerbait kanta, baina enuen egingo okerra galanta. Noskienuela egingo aberia parta, bestela ere hilean behin dutxatzen zerata. Bestela ere hilean behin dutxatzen zerata. Lehenengo egunean zuten aberia, bigarren egunean zulo ageria. Toki guztitan ote dago tuberia, edo oker xamarra zuen punteria. Edo oker xamarra zuen punteria. Ta egiten didazu, oaindik amenazu, Kristorenak esaten hortzabiz jotazu. Lana egiten degula ongi badakizu, langilei laguntzeko ederra zaudezu. Langilei laguntzeko ederra zaudezu. Ni ere langilea mesedeala kalte, dutxatzea gustatzen zaidana bastante. Leiotik beidatzen dut ia zerdan kalte, bokadilua jaten egoten zerate. Bokadilua jaten egoten zerate. Betien naiz egoten bokadilloakin, betien naiz egoten zato ardoakin. Zoaz udaletxera eta keja egin, oso lagun zerata olazpe honekin. Oso lagun zerata olazpe honekin. Nik ezagutzen ditut hemengo ta hango, argi indarra orain garestia dago. Baina urik ez danez
etxiontan akabo, uran faktura ez da altua izango. Uran faktura ez da altua izango. Hemen abilanean txirri eta txarra, eta olakoarekin egin behar biltzarra. Obran beti daukagu jornala kaskarra, gainera atso hauek aguanta beharra. Gainera atso hauek aguanta beharra. Eta langile hauek beti lata ematen, besteen izerditik dabiltza hauek jaten. Dena erantzuten dit nere esan baten, lanik ez eitearen kontuak esaten. Lanik ez eitearen kontuak esaten. Lana egitea da nere desioa, eta asarretzeko badaukazioa. Gainera ematen dit amorrazioa, oraintxe hartu behar dut jubilazioa. Oraintxe hartu behar dut jubilazioa. Tiponek badauzka 11 histori, naiz lanean ez izan 1000 kategori. Jubilatzera zoaz nik badakit ongi, baino aurretik konpondu tuberia hori. Baino aurretik konpondu tuberia hori. Gainera entzun behar olako akatsak, nik egite omen ditut hankasartze latzak. Tuberian zuloak ala irutzen altzak, zulo gehiago dauzka atxozarran galtzak. Zulo gehiago dauzka atxozarran galtzak. Eharkia izeate, bizi-bizi saio eharra egiten, amets, oiana, saioari ginda jartzeko puntutan libren. Uste nun ez zutela inoiz bukatuko, Nik ere uste nun urik etzala sortuko. peña bere herrian ez da kokilduko. Azkenean maialen isilduta punto, ta galtzako zuloak zekotizatuak. Baina alere zinolako kasuak. Peñak apuntatuta zekartzan datuak. Ea moldatzen geran elkartuz pausuak. Lasai pasa gintezen besteari ontara. Bai bestean eretzat nahiko berria da. Asko proba genitzak etrailari tralara. Pasatuko algera guain beste hartara, ez manten dezagun ari bat asegi. Jendea oso formal da hemen eseri. Baino ja okertuta dauzkate bi begi. Zintata guzti hemen pentsaze legedim. Batzuek jarri dira zintatik kanpora. Krimen bat pasa zanta hori izango da. Hori regateoaren zerbait edo hor da. Alere musukoak dira oraindik moda. Dudan gaude artean ta ez dute erantzi. Igual urte osorako dutelako jantzi.
Tanik autobusera sartzeko ere antzi. Banerik entze horrek egin zidan grazi, egia esan hobeto hartzen dut arnasa. Bai musukoarekin etzegon erraza. Gai delikatu hortara aldoa solasa. Bueno bistan dago ta ezin degu pasa. Guk Sanchezi eskerrak kendu algenuen. Bai parraldean aspaldi erantzia nuen. Batzuk sentitu ginen inoizko espainolen. Ea Macronek zerbait on egiten duen, premiazkoa degu independentzia. Bai baino ez dakit degun aspaldi antzia. Maskara zahar hori ezin erantzia. Ta besteen araua soinean jantzia. Barneratu ditugu jarri diran mugak. Lehen horiek kentzeko egin ziren gudak. Orain bai estatuak daude lehengo dudak. Ezpitez hautsi gure arteko loturak. Tolosa uztaritzekin omenkidetua. Baina zuk agiritzat pasatu lekua. Herriaren sarreran ala dut letua. Baino lotura ez da horren perfektua. Gaur pasatu altzera agiririk gabe. Aspaldi egin nintzan paperaren jabe. Ta muga sinistera iritsita gaude. Oianagu menditik pasatzen gerade. Hauntzek antxe daukate bidea egina. Bai berdezkoek ere hango alegina. Ametsek segitzen du hauntzaren txilina. Hauntzitxura daukazun ulertu ezina. Musuko gabe ikusten dizut ja perila. Aspaldi ibili nintzen kokotzorren bila. Aspaldi ikusi gabe osorik mutila. Zuke ekarri dezu ona zapipila. Maialenek ederki bota dizu bailen. Ta zu inbiri utxe zaude nabarmen. Nunbait amasa aldean zapik merke zeuden. Ta zuk lepoa hotzak daukazu bederen. Ai eskeni banizu hartuko zenuke. Bai epeltasun pixkat zapi horren truken. Txapela edo kanputxa ekarria zuke. Baina eske mugan dena eranzten digute. Tira itzul gaitezen gaur gauden tokira. Bai denak serio daude eta begira. Plaza ontako kristal legalako diztira. Baino jendea guri begira ari da. Baina ez dakit daukagun distira gehiago. Bani eindakoakin konformean txanago. Banik entrenamentu premia gehiago. Aririk ezin alda luzatu gehiago. Ezin kantatu Maialen eta Peñak aina. 30 minutu beharko azaina. San Miguela gelduko dira ala jaina. Saio bat hobea da motza eta bikaina.
Egi aitortu behar baldin baizuet Moxamar gehatzeko beldurrekin neon, baina azkeneko bi bertsoaldikin hauek dio holtzakide onak izatea. Txalo bero bat, Maialen Lujanbio, Oiana Iguaran, Amets Artzaiuz, eta Angel Mari Peinagari kanontzat, ondo merezi edu eta gaurkon. Eskerrik asko zuei denoi, horren txintxo egoteatik, eskerrak Tolosako udalai eta arituzi ere bai, eta nahi dezuen arte. Hauen agurrekin uzez zaituztet. Plazan de los cristales, esaten zutenak, orain berdura plaza diote gehienak. Coviren gaitzak dira, joan ez direnak, zuloa tapatzea obedegu denak. Nik tuberiarenak, zuk sudurrarenak. Nik tuberiarenak, zuk sudurrarenak. Berso kantua eta barrea beharrezkoa da eiteko aurrean. Eskerrik asko zuri Tolosa, zuekin juntatzea ze poza. Zenbat pertsona berso aitzera bilduak ona. Izan zazute udara ona. Estimatzen dizugu honako autua, 200 zale inguru pentsa zedatua. Tatxaloz gozo eman diguzu tratua, seinale ederra zen ezin bukatua. Zorionez badegu nun berrelkartua. Horran banoraino heldu den gure hitzen jolasa. Jalasaiago argentzake antza denez arnasa. Ederra zen aterpe hau ederragoa plaza, bagoaz Endaia eta Hernani albizturta amasa. Ederra zen aterpe hau ederragoa plaza, eskerrik asko Tolosarrei uda eder bat pasa.